Bueno, gaurko eguneko ideazteari amaiera emateko, gurekin daukagu Alex Landeta, eta, bueno, Alex eta biok aspalditik ezagutzen gara, plazer handia da bera gurekin egotea, eta ni zeozer nabarmenduko banu bere lana eta bere izareari buruz ausardi puntua da. Eta gaurkoa ere entzerrona txiki bat izan da, eta bueno, uste dut disfrutatuko dugula. Eskerrik asko. Bueno, Alex naz, estik esan dagoenez aspalditik ezagutzen gara, baina, bueno, aspaldi bai egon barik, ez? Eta, bueno, bakoitzak beran, pizkat beran bidea hain dau. Eta, bueno, ni gaur Siropetik nator, direktor kreatibo moduen ibiltzen naz Sirope. Sirope ez badozue ezagutzen, gara sormen agentzia bat, ez? Lan eitzen dugu brandingan gainean, marketing digitala, kanpainak eta alan, eta batez ere dan horren gainean estrategia, ez? Iruditzen zaigulako, ezinbestekoa dela estrategiatik lan eitzea, edo zer gauza egiten dugula. Baina, bueno, hau da zer egiten dugun, baina nortzuk garen, pixkat ekarri dotzu eta hemen igual ezagunen baten eukiko zuen, ze hemen itxi ibili da irakasle moduen. Eta, bueno, gure lantaldea da, ez? Nik uste dut Siropek deukon gauzarik eta indartsuenetakoa litzatekela. Gero lekua gustora lan egiteko leku bat deukogu, eta hori nahiz eta azken urtea pizkat gatxe izan da, eta orain gabizela batzuk etxetik, batzuk lanetik, baina importante iruditzen jaku hemen moduen, instalazioak onak eukitzea, pizkat egunerokotasun hori, lekuak izatea sormenari egoak emoteko, ez? Azkenean beti esaten dugu sormena dela gure piedra angularra. Eta beste gauza bat dinoguna da disfruta egiten dugula gure lanaz, ez? Oso importante iruditzen jaku ez bakarrik nora goiezen edo noraino heltzen garen, baizik eta bidea, ez? Tan importante es el destino como el camino recorrido. Eta ez da makala asuntua. Asko eitzen dugu jan, insisto, azken urtean igual ezin izan dugula horren bestein, baina egunerokotasun horren barruan importantea iruditzen jaku, lankidetza pizkat lan ambientea edo majutsu izatea, baina eukitzen dugu gure egun potentiak eta orduak eta sartzen dugu ez dala beti jiji jaja. Bueno, hori izan da pizkat Sirope dana edo, invitatzen zaituztet ikustera web horria basari pasau. Eta estik esan sostinean prestatzeko hemen hitzaldi bat edo pentsau jatan zer izango zen interesgarria edo zuen ikuspuntutik zeo zer interesgarria izatea aparte de nire lana edo egiten duguna erakustea, ez? Eta pentsona ben, igual askotan erakusten dala lan bukatu bat. Eta gaurkoan dakatarena da, pizkat lan prozesua eta lan prozesuan atzean geratu dizen proposamenak eta lakuak. Eta kaso hau ekarriko txuet, eroskin, da proiektu bat ingenduana ondala ja 5 urte. Izan zen hau, jaien inguruan, San Fermin, La Blanca eta Donosti eta Bilboko aste nagusien gaineko lan bat. Eta ekarriko txuet hori, puntos edo zelan juntzan pizkat kontatuko txuet, bale. Lehenengo puntu hori, zelan itzen dugu? Estrategia hori puntue, brandinga, desarrollo, programazion kasunetan ezauen egon.
kontenido eta kopi pixka bat kreatibitate puntu hori, eta oso importante iruditzen jaguna da gero jarraimen bat emotea. Ez da bakarrik lana entregatu, baizik eta pixka bat gero txetik segidu eta berzelan funtzionatu egin dauen, eta hori. Eta gure prozesua da, lehenengo eta bat jakin zer egin behar dan, eta horretarako jartzen dugu kafetera importante iruditzen jaku denbora ematea, pauso horretara, ez da bakarrik briefing bat hartzi eta hala. Gero, ubikarnos, urrengo partia, honena, piko ipala, lan gogorren behar da, eta azkenean, hori, dar ipulir zera. Vale, presentación, briefing y presu. Bueno, punto honetan, lehenengo eta bat esan behar dana, bezero guztiak ez dabiela ematen benetako briefing bat. Eta esango notzun, importantie dela, eta bezeroak ez bada emoten, zuek egin. Hori izango litzateke lehenengo gomendioa. Irakurriko dotzuet briefing hau, eta presu jartzen duz importantia da. Ez naz sartuko gaur presupostuen munduan, baina bakarrik beste gomendio bat saiatu ondo finkatzen noraino eta zer egingo dozuen. Eta hobeto dela aurrekontuan pixka labur geratu eta gero lana potolo hau entregau, aldrebez baino. Kriston aurrekontua presentau eta gero pixka bat pobre geratu. Vale, irakurri dediketan. Briefing, fiesta, felicitación, fiestas. Inicio. Vale. Hau da kriston briefinga, esan nahi dut, normalian ez dira horren ondo egoten. Inicio. Uno de los posicionamientos estratégicos de Eroski es el apoyo a la comunidad. Nuestro pueblo, nuestras raíces, comienza la temporada de fiestas patronales y desde Eroski queremos estar cerca de nuestro pueblo y felicitar las fiestas en las principales capitales vascas. Bueno, lehen esan dut txutena. De momento nos centramos en la felicitación de San Fermín, que es la primera en la que más nos surge. Honen gainean aurrekontua presenten genduan lau kreatibitate hauek egiteko eta bakarrik lehengoa aprobatu zozkuen. Gure enkargoa zan bakarrik San Ferminena, eta hori importantia da, porque sormen puntutik ez da berdina bide bat bilatzea lau jaientzako edo bakarrik San Ferminentzako, baina bueno. Mensaje. La idea es felicitar las fiestas a los vecinos de las capitales, pero lo queremos hacer de una forma más conceptual, ir más allá que una simple felicitación. Queremos hacer un juego conceptual. Lo importante es la idea, el concepto, relacionando San Fermín con Eroski, es decir, cómo Eroski ve, siente y transmite la fiesta de San Fermín desde un punto de vista de la buena alimentación. Que, bueno, irakurtzen neguala hau, pentsaten hemen, pues justo San Fermín edo jai inguru bat, la buena alimentación y la salud, ez da izaten oso bateragarria, baina bueno. Nos gustaría hacer un guiño a la buena alimentación como posicionamiento estratégico de Eroski, integrando la salud a través de la alimentación en el contexto de la fiesta. Claro que geratu ginen en plan, guau, nahiko gatza da. Bueno, horren gainean berba genduan, bezeroaz, eta pizka bat hemen importantiena iruditu zitzaiguna izan zen el tono. ¿Vale? Buscamos un tono fresco y cercano, que juegue con el humor de un modo festivo y alegre. Objetivos. El objetivo es conectar y emocionar a nuestro target a través de un mensaje ingenioso, inteligente y yendo un poco más allá en la comunicación, transmitiendo los valores de la marca Eroski y posicionamiento estratégico de salud, buena alimentación. Eta gero atxeko partia berdina da, a tener en cuenta. Nos interesaría incluir la localización de las tiendas de Pamplona, tal vez mediante el icono de tienda y con la dirección en el pie sea suficiente. También para reforzar la idea de que somos parte de la comunidad, podríamos incluir un mensaje tipo celebrando San Fermín desde no sé cuándo. O contigo en San Fermín desde XX. Bueno, imaginau. Honekin zer esan edo, ez dala beti kartel batein, baizik eta hemen ja kontzeptu bat transmititu behar da, lehengo urratsa da, pentsatea. Eta pentsatu baino harina egiten duguna izaten da benchmark. Zer esan nahi da honek, jakin aurretik bezero horrek zer egin dauen.
Osea, porque ez da lehenengo urtea izango, hori San Fermin edo, eroskiren anuntzio bat jartzen da biela. Orduen, ikusita aurreko urtetan, nahiko korporatibo, simple, hau San Ferminekoa, hau Donostikoa, las mejores fiestas del mundo mundial, jaia handia gurea, pixka bat, ikusi aurrekoetan, zelan ikusi dabe, hau Gasteizkue, gora Zeledon, gora Gasteiz, ikusten duzu ez dala, osea, niri eskatzen dostien gauzarik hemen ez dau. Ez dau alimentación saludable inondik inora, eta da nahiko, sin más, ez da oso freskoa esaten nire ustez behintzat. Orduen, oin erakutsiko txuet guk zelan engen duzan proposamenak. Eta, insisto, hemen bakarrik gure lana zan San Ferminak, bale? Eta, protagonista handiena, jendea zurizko eta gorrizko jantzita, zezena, orduen, lehenengo proposamen bat engen duan, pixkat beraien damero horreri jarraituta, eta Iruñako gauzarik eta ezagua rinetakoak isladatuz, ez? Viva lo nuestro, gora San Fermín, hor zezena, bestea, el chupinazo, la fuente ez daki zer, pañuelo, pixka bat kontzeptualki, baino lehengo lanari jarraipena emoten, ez? Bigarrena izan zen asko ze kontzeptualagoa, 1 de enero, 2 de Cordero, 7 de julio San Fermín, flipatu geratu ziren, en plan, broma da, baina esan broma izan, azkenien humorea jolasteko eskatzen ziguten, alimentación, fiestas, hau okurritu zitzaigun, eta claro, hemen gauza da presentatu bizule, eta gero, ondo defendidu. Eta hirugarrena, kontzeptual puntu horreri jarraituz, lo bueno sin nuestro, 2 veces bueno, piper pare batzuekin, egin zezenan oiek esadarrak. Hemen gauzatxo bat esan guren abena, guk adibidez, aurrekontuetan, beti esaten dugu, 2 proposamen garatuko ditugula. Eta gero egiten dugu 3. bat. Baina 3. bat da, beti askoze libreagoa. Eta hori, niri dutzen zait, punto bat interesgarria, porque lehengo linearekin betetzen dugu, más o menos, bezeroak buruan, saiatzen gara esladatzen, bezeroak buruan deukona. Bigarren nengoaz, saiatzen gara pixka bat aratago juten, eta 3. da gure linea. Beti esaten dugu, 3. linea dela gure linea. Orduen, hor, askatasun gehiago zibiltzen gara, total, Google lehengo biekin briefinga bete dugu, horreri konprometitu gara eta horraino, baina 3. orduen, da gauza bat guk nahi dugulako, gure sormen prozesuari jarraituta, eta oso libre sentitzen gara beti honetan. Eta iruditzen zait, gero hemen bakotxak egongo dauena gura dauen moduen, baina beti iruditzen zait oso interesgarria dela horrela, ez, egitea. Claro, hemen gauzie da ez dala bezero bakarra, esan nahi dut. Bezero bakarra da eroski dalako, baina horatzien egon zan pilo bat jente, el jefe del jefe, del jefe del jefe, ikusten hau, benetan honekin jungo alzin edo ez. Niri briefinga eta erakutsi zoztiena, klaro eukon ameti jungura ebala, baina, klaro, bere jefiak eta konbentzitzen ez eukon lan erraza, eta azken momentura arte, hor zalantzak egon ziren, lelengua edo lelengua izango zala, pizka bat kontinuista moduen, edo honekin. Eta, normalena mundu honetan zer litzateke, lelengua jutea. Baina, batzutan, egoten da,
potra pixkat, eta urteten da, zuk nahi duzuna, ez? Ez dela oso ohikoa izaten, baina batzutan bai. Eta orduen, iruditu zitzaigun oso ausardi puntu hori, beraien partetik be bai, eskertzekoa dana, eta ibili ginen hori da, grafikoki, zelan zan gure ideia, eta gero jasi ginen mensajia, saber, kopia, zer, noraino, oneri kriston buelta pillo eman geneutxon, lo bueno si no es todo dos veces bueno, izan zala guk presenten genduana, gora gutarrak, azkenean bebai, defendio gura genduan, ez, gure komunidade zentzu hori, gozatu gureaz, disfruta lo nuestro, bertokoa, betikoa, pixka bat, eroskiren balioak, besteen aurrean defendiduteko esperantzaz, ez? Biba lo nuestro, azkenean, eroski eta bertoko puntu hori emonaz, igual Leclerc batengatik edo beste batzuengatik, alzan, Carrefour batengatik, alzan aldendo. Bertokoa beti hobe, alako batzuk. Azkenean bebai, karambola bikoitza, eta lo bueno si no es dos veces bueno urten zan. Horregin genduan pizkat animazio puntu bat hobetu lertzeko, baina, ikusten dozu kasu honetan, prototipotik edo, bozetotik benetan urten zanara, ez dagoela horren besteko aldea, ez da beti horrela izaten, baina, batzutan bai. Naiz eta bueltas komon, azkenean urten zan, más o menos, planteen genduan moduan. Gero, ze esaten dut beti seguimiento? Baitxu, hemen adibidez, baltz karga pilo bat deuko, eta periodikotan da sartzeko ez da erraza izaten, porque bakoitza deko bere imprenta, bere tintak, hor pixka bat txartu basain genduan, ze esan erraza kontrolateko, eta ezin dozu nahi da, banan jun, aber zenbat karga edo zenbat ez. Eta orduan, depende non urten zan, desberdin urten zan, leku batzuetan adibidez hemen kuadrotxoa eta ikusten zian hobeto, hemen ize desagertu inzien, baina honekin zan idot importantea dela, naiz eta ja lana bukatutxat eman, pixkat jarraipen hori eitea, ze azkenean gure lanaren azkenengo erantzunkizunak guk dekogu, ez? Claro, hemen zer gertatu zen? Nahiko oihartzun hona eukibala, arragazta desente eukiban, Gustavo bat zan pilo bat, eroskin eta Iruñan bebai. Eta, claro, de repente esan dozko, oin zeintzuk dira hurrengo jaiak? La Blanca. Eta, claro, guk hori pentsen genduanean, hau ez geneukan buruen, bakarrik zan, enkargua bakarrik zan Iruñan txako, porque naiz eta aurrekontua egin genduan, hori, jai guztiak kubritzeko, bakarrik lehengo zatia aprobatu zozkuen, eta, hemen hasi izan ja gure kalbario puntutxu hori. Porque, claro, piperrena eta oso ondo funtzionaten zan, gotxelutualki, erreza zan, eta hemen gazteizentzako, zailagoa eruditu zitzaigun. Protagonista, claramente, Zeledon izan beharko zan. Ez dakitzen bat galtzez eta baina, eta, pentsen genduan, zeo zer bertokoa, euritakoarekin erlazioa deukona, ez deukona, ametik junginan, gu bebai, hemen bizkaitxar moduen, beste, kontzeptu batzuk ibili behar izan gendu zen, eta, ez dakit, aproposagoa dan, baina, orduen, egin genduan, lehengo bat alan nahiko, esan kontinuazio bat euki beharban, aurrekoagaz. Orduen, horretan ibili ginen. Bigarren bat, perretxiko bateaz, hori Zeledonen euritakoa imitatuz edo, eta hirugarrena, patata tropikala, claro, hau izan zan hirugarrena, obviamente, porque eroski esan nona sartu behar.
espero que nadie se sienta mal. Eta zein urten zan, ba hori, el Zeleon. Hemen igertzen da pizka bat gehi hau egindako lana, aurreko zeratik, bozetotik edo lineatik. Eta bueno, nahiko ondo urten zan, porque esan erraza. Eta ona heltzea, nahiko pozik, hori txampiñoi famosoaren ideiaz. Eta hemen egon zan kasu kurioso bat ez, gero segimendua hitzen, gauza berdina, beltzen arazo berdina auki genduan hemen, leku batzuetan hobetu urten zan, bestu batzuetan txarro, baina hemen ez usteko bat auki genduan, ez dut pentsaten irakurriko duzuen, baina urten zan hemengo El Correon, zera bat, guk ez genduan euki honegaz zer ikusirik, izan zen sorpresa gutxako, eta ez da esatzen ban. No presto la suficiente atención a la publicidad y bien que me fustigo por ello. En ese mundo de la seducción comercial abunda el ingenio. Y para muestra, la plana que ha insertado Eroski en el suplemento especial de fiestas que mis compañeros se curran como nadie. Concretamente me refiero a la página 7 del cuadernillo que todo lo abarca acerca de las fiestas matriarcales. Sobre un fondo negro, una tirolina permite el descenso de un perrechico que simula la bajada jubilosa de Celedón. La cabeza del manjar, oloroso y gustativo, representa la tela del paraguas y la inclinación del tallo, por abajo el mango. Sencillo pero brillante, como icono visual del mensaje autóctono que la firma quiere transmitir, que lo bueno, si de la tierra, dobla su valor. Claro, nahiko poltsikoan geneukan hemen bezeroa, zen nahiko pozik, baina ja hau urten zanien, tiraban koetez. Orduen, hemen berriro ere esaten dutzuet segimientoarena importantea dela, ze azkenean adi egonez bagina, hau ez genduan ikusiko, eta alako gauzak be eskertzen dira, eta gero, klaro, ja a lo loko, eta azkenean ja, esan soskuen, Donosti eta Bilboku ebe bai eiteko, azkenean hau epizek diz oso jarraian, baina, klaro, hemen Donostin euki genduan arazo bat. Ze arazo, hemen klaro geneukan, Zeledon. Iruñan, bai, zezenak, el pañuelo, baina, klaro, Donostin ez dago alako erreferente klaro bat igual, orduan, pentsaten, zeren gainean algenduan egin, izan zen, el cañonazo, edo, ez dakit, cañonazo, nik uste dut ditzen da biela, eta jaien hasiera suposatzen da, ez? Hau, eta esan genduan, cañonazo, eta zer gehiago egiten da Donostin, izoskia jan. Eta, ja, sartun da ginen, ja, hasta las trancas, eta, eta ja, gero eta ausartagoak, ez? Baina, klaro, pixkat, beti Eroskik zuen hor, noraino barregarria dan, edo noraino aldan izan ofensiboa, edo, puntu hori ondo nortu bida, Gero, bigarren zera bat egin genduan zu artifizialen gainean, txapliguk, eta, justo espageti sorta baten goiko argazki bategaz, eta puntu hori isladatu, ez? Eta gero, hirugarren bat izan zen guri asko gustatzen zitzeguna, hau izan zen gure hirugarrena, piraten abordajea edo, ez dakit, abordaje pirata edo, bai. Eta izaten da, hori, niri iruditzen zait gauzarik erakargarriena Donostiko jaietatik, eta orduan engenduan, Donostik zer deuko alan bereizgarri, pintxoak eta abordaje pirata, eta engenduan ez dakit ondo ikusten den, baina, diez pintxo batzun moduen, eta palilloan, hori, bandera pirata eta Donostiko bandera eta hori. Eta, irabazlea nahiko argin zegoelez, hau izan zen. Gero,
gauza kurioso bat, gertatu jakun hemen, urten sala eroskitik bebai, halako boltsa bat, oso ezaguna, oso ikusia izan da, eta deitu inzozkun gure, eroskiteko departamento asko, gure bezeroa deitu inzozkun, en plan, haber, zergatik erabili dugun argazki berdina iteko bestea, que es de otro departamento, guk ez dugu guzeri ikusirik, ja gauza bat interno bat esan biko da, baina kasualidad izan zen, batetik bestera, ez dakit, pare bat hilabete pasau bazin, edo alako bat. Orduan, kuriosidades. Gero, bueno, hemen Bilbon berriro nahiko argi geneukan, Marijaia izan behar zala, eta, bueno, Marijaian pentsaten, iruditu zitzaigun, eskarola baten moduko hile deukola, eskuak pare bat porru jarrita, eta, bueno, ametik zeo zer igual altzegola egon, porque, claro, ja, laugarrena zan, oza, eske, ja oso kantzatuta geunden, en plan, jo, izan da, gainera udan normalien, ordu gitxiago egiten dugu, eta abuztuaren zati bat izten dugu, eta izan zen dena, como a la carrera. Osa, beste, bueno, hildo berdinetik, azkenean ja no había mucho donde rascar, eta gero hirugarren bat, eskarola eta Marijaian hori, pañueloa, ez? Eta irabazla izan zen hau, pixka bat aldaketatxo bat hau, hor, zeo zer, alde batera pixka bat, bueno. Eta gero, segimientoa egiten, hortik eta guk publikatu ingenduan lehengo asteburuan, bigarrenen astebururako hau urten zan Carrefourrekue. Eta izan like koinzidentzia, edo ez dakit nik, baina, claro, eroskiku geretu ziren, en plan, ala, que fuerte. Porque oso nahi dut pentsatuk en feo. Baina, bueno. Eta gero, seguimiento horreri pixka bat, zera gehiago mon nahian, sartzen da sarien mundua, ez? Importantea izaten da, nire ustez, lortzea edo lortzen saiatzea pixka bat errekonozimendua. Eta orduan presentatu inginen pare bat konkurtsotara, bat Bartzelonan, a nivel España, eta claro, hemen gatsa zan, zelan helarazi berei, osea, eukon puntua, San Ferminetakoa oso ezaguna da, baina igual ja Zeledon, Marijaia da gehiago en contexto lokal moduen. Eta, Bartzelonan salez, egin genduan alako presentazio bat, pixka bat, azaltzeko esperantzaz, nondik zetorren zergatik, eta, pixka bat hori dana, ez? Jaien bere izgarritasun bakoitzari, hori. Eta irabazi egin genduan, anuaria bat, kriston sorpresa zan gutzako, porque ez genduan espero. Sobre todo, presentatu ginen hau, izan zala a nivel España, Bartzelonan ziala esariak, eta beste bat, hemen, bertoko UPV-ko marketing sari batzuetara, eta lan. Eta, hemen iruditzen zitzegun errezagoa litzatekela, porque, más o menos edonorke ulertu zezakelako, ez, zer zan hemen atzien. Baina, Bartzelonako sorpresa handia izan zan, hain joan nintzen, ni gaztean nintzenin, ondala 5 urte ja. Eta hau izan zen, bebai, UPV-kua, hori da gaizkan, nire sosizu. Eta, hori bebai, animau pixka bat zueri, alakoetara presentatzeko, eta, ez dakit, importantzia be mateko zuen lanari, ez? Ez bakarrik, niri gustatzen zaizko eta jarriko nire webean, edo ingo dut, ez dakit, nire portfolioan, kristion importantzia eman, baina saiatu zergatik ez, pixka bat haratago juten. Eta, horretako dauze konkurtsoak eta lan, eta, iruditzen zait, interesgarria dela, beti saiatzea, zure lanari pixka bat hori ematea, ez?
Gero, ez dakiz lan noien. Bai, ekarri dotzu eta lako beste lan batzuk, sin más, horren besteko zera barik, pixkat zueri erakosteko denbora baneukan, zelako gauzak egiten duguzan eta lan. Bueno, gureako botella justo engabiz eitzen arabantzako edizio espezial bat, justo gurea esneantzako. Bueno, zelan egin duen. Eta justo, ez gure lan esan gelditu hemen bakarrik pakatxin mundu horretan, baizik eta gero bebai kampaina de komunikazio guztia lan duen genduan, ibili ginean 10 egun zehar Euskal Herri osotik behiak ezagutzen eta kamara en mano esaten dana. Hemen erakutsiko txuet egin, zelan izaten dan hori grabaketak, ez da 10 egunetan ez dakit zenbat 1000 kilometro egin genduzan, baina pilo bat. Osea, egunean, gainera egun luzeak izaten zian, igual 10 ordukoak edo entreke, imagina hau adibidez dela Lastaolan daan Irunen onduan, gu Bilbotik araño, gero handik bastanera, osea, eman genitun kriston palizak, baina polita izaten dabe bai, ez bakarrik arlo baten geratzea, baizik eta, aukera ematen dotzuen nien hortik kanpo juteko eta ja audiovisualak eta sartzeko ez dakit. Lehen ez dik esan dagoena, ausardi puntu, eromen puntu hori izatea eta, gai izatea zure ikuspegia bebai defendatzeko, ez? Porque azkenien bakoitzak oberena aldauena eskaini da beran ikuspuntua eta bere barrutik sentitzen dauena, ez? Hemen, pues los lantaldea ikusten dozue, dauzela, sartu izan ginela, leku askotan, iaia foko barik kamarantzako, nahiko urten En zan... Kaiku nos preocupamos por el bienestar de nuestras vacas. Nos aseguramos de recoger la leche a diario y que esté en la planta en menos de 8 horas. Cuidamos y preservamos nuestro entorno y todos los ganaderos contamos por igual. Este es nuestro compromiso. Solo así podemos ofrecerte leche de la más alta calidad y sabor. Kaiku Kilómetro Cero, leche de producción sostenible. Hori, lehen esan dututena, ez? Ez bakarrik geratu pakatxin baten, baizik eta, saiatu haratago juten, Epa. Gero, Magalarte, ez dakit ez ni badeko eta salan pare bat gehiago, baina ez dakit galderentzako edo zelan ibiliko garen. Ez dakit bezen jorutan hasi garen, Vale. Certo. Magalarte da ez dieselako bezero guztiak eroski bat edo Kaiku bat, gero badauz bebai, hau kasu honetan dau pategi txikitzu bat, familiarra, osea, ama haitxe eta bi seme-alabak. Hau izan zen beraiek zelan nondik zetozen, eta gero, eman geneutzon buelta itzela. Hemen adibidez, kurioso izan zen, porque obviamente nahi eta da horrela inda, eta, claro, tipoak ez zuen ez ulertzen, en plan, eso está mal, ez, horrela nahi dugu egin. Eta kurioso izan zen, ze imprentara eraman genduanean, tipoa zauen konbentzituta, baina ondino hortxe. Eta imprentara eman genduan, eta imprentako zan, me encanta zelako punto desberdina, ez dakizer, eta orduen han konbentzitu zan gizona. Horretik gure ikuspegia, eta, garatu ingendu zan txakoli bakarra euken, eta, garatu ingenduan alako familia, ilustrazio horrek eukiban nebe bai sari bat, anuariakoa, da hau plumilla inda, kriston lana izan zen. Baina hemen puntutsua deukona da hori. Lehen esan dut zuetena, ez? Ez bakarrik etiketak egin, baizik eta, gero montaje guztia garatzea, ez? Eta hau izango zen azkena. Bilbao abandon egin genduan alako
proiektu mandu bat izan zen, eta bueno, eskatu inzozkuen, aber zelan alzan Bilboko bizilagunei, helarazi egin gura zen proiektu bat, ez, de tren de alta velocidad, soterrao, ez dakiz, alako kontu bat, eta orduen iruditu zitzaigun, bueno, marka ciudad bat egin behar zala, Bilbao barik, Bilbao kriston entitatea dauko, baina horren barruan beste zerbait, ez? Eta egin genduen Bilbao Abando, aurrengo geltokia, precisamente Abandora ujunin bizalako, ez? Bueno, pixka bat, soterramendu puntu hori itzen, berben zera horretan, islatu genduan, bloketan edo lerrotan jartzearena, eta superposizioa bebai, justo Abando eta Bilbao, trenbidea da justo Bilbon, erdibitzen dauelako bizatitan Bilbo, eta orduan proiektu negura bala dana ustartu eta dana batu. Egin gendu zan bebai, ilustrazioak, el Bilbao que fuimos, gero el Bilbao que somos, una ciudad de eventos de talla mundial, eta hau izan zen la estación en la actualidad, eta gero egin genduan, garatu zelan izango zen, izango dan, obviamente ilustrazio bat da, eta pizkat kontzeptualki zelan funtzionatuko zen. Eta gero egin genduan animazio bat, hori dana mugiarazteko, eta erakutsiko txut. Bilbao ha sabido reinventarse a lo largo de los años, pasando de chimeneas y astilleros a servicios y museos. Con una visión de futuro que compagina tradición y modernidad, ha sido capaz de atraer eventos y espectáculos de talla mundial. Una ciudad conectada al mundo y en constante evolución. El próximo hito lo marca la llegada soterrada de la alta velocidad, un transporte sostenible y eficiente que acorta las distancias y acerca a las personas. La actual estación de Abando pasa a ser una gran intermodal subterránea, epicentro del transporte vizcaíno, tren, metro, tranvía, taxi y autobús. Nunca antes hacer un transbordo había sido tan fácil. Este soterramiento permite crear más de 500 plazas de parking y liberar unos 120.000 metros cuadrados para la ciudad, el equivalente a 4 museos Guggenheim o 2 torres Iberdrola. Además, se elimina una barrera histórica entre barrios y vecinos, haciendo de Bilbao una ciudad más plural, abierta y cosmopolita. Bienvenido al Bilbao del futuro. Bilbao Abando, hurrengo geltokia. Bebai puntutxoa izan zen hori, urdina eta gorria, gorria Bilbokoa dalako, baina bebai bihotzaren puntu hori, tapodatxu hori isladatzeko nahian, azkenean beti zainak eta gorri eta urdin irudikatzen dizelako. Gero, webgunea bebai jotzu garatu genduan, eta nahiko hori eukiban, hori hartzun aukiban. Irian zehar, leku askotan ikusien zan, banderolatan, hemen geltokian, nahiko inbertsio potentea aukiban, atzetik. Eta izan zan, hau da making of diskat. Erakusketa bat egin genduan, bebai. Eta hori izan da aurkezpena. Ez dakit oin inork zeo zer komentau nahi badau, edo galderen bat, edo... Bai? Nada. Ah, vale. Hola, Alex. Apa.
Te quería preguntar, en la primera exposición que nos has hecho sobre Eroski, la promoción de fiestas, al cliente le presentasteis 2 propuestas, incluso algunas veces hasta 3, he creído entender, ¿no? Sí, en todos los casos 3 propuestas. 3 propuestas, qué valientes que sois. Porque normalmente no suele pasar que cuando enseñáis 3 propuestas el cliente se embarulla y os dice y quiere hacer un max mix de las 3. Entonces, ¿qué hacéis vosotros? ¿Qué proponéis cuando el cliente os dice, ¿podríais coger un poco de aquí, de aquí, de aquí? ¿Cómo lo solucionáis este problema? Sí, yo Gracias. antes estaba comentando eso, que precisamente hacemos 3 porque la tercera es la que hacemos libre. Hacemos básicamente lo que nos da un poco la gana, porque no nos sentimos atados por ningún presupuesto. Presupuestadas están 2, si vamos mal de tiempo incluso podemos hacer 2, pero la tercera es la que nos apetecería hacer. Y luego hay veces que sí pasa que se quieren hacer dromedarios, que les llamamos nosotros, que es cógeme esto de aquí, esto de allí, y ahí hay una labor importante también de acompañamiento con el cliente, decirle pues no por esto y tratar de argumentarlo. No siempre es posible y hay veces incluso que pueden llegar puntos en un trabajo en el que digas, mira, pues te lo hago, terminamos, pero yo no lo voy a firmar, como diciendo, yo ni siquiera quiero la autoría de esto. Pero hay veces que está la obstinación de la otra parte que es imposible salir de ahí. Pero yo creo que lo normal, y si esa relación más o menos está abocada al fracaso, va a ser ese trabajo y no creo que vayan a salir más. Y nosotros tratamos de tener relaciones con los clientes un poquito más o un poquito mejores, ¿no? Que pueda haber una discusión sana entre sus motivos, los míos, y tratar de llegar a un entendimiento. Cuando alguien te impone o te quiere imponer su visión, ahí tienes 2 opciones. O hacer, facturar, terminar y olvidar, o negarte. Y ahí es tu prerrogativa como creativo, plantearte si necesitas más el dinero o el... Pero sí, no es fácil. Y esa es la batalla del creativo, ¿no? Del diseñador. Besterik? Bueno, nik bai galdera bat ingo dut. Estudiora proiektuak sartzen direnean, imaginatzen dut ez direla sartzen zuek nahi duzuenean, baizik eta datozenean. Batera eramaten dituzue, aurrera eramaten dituzue batera, edo lehenengo bukatzen duzue proiektu bat, izten duzue guztiz eta hurrengoarekin hasten zarete? Ez, batera juten dira, hori egon leike problema bat, saiatu zeinke pixka bat atxeragoa edo pixka bat denbora gehiago eskatzen, edo igual prozesuko lehenengo zatiak, denbora pixkat gehiago sartzen batxarren artien, edo baina azkenean guk geuk ez gara ausartzen, ezin zaitxutaten ditu ez dakit noiz arte. Pentsaten dut, ez dakit, igual beste batzuk izango dabe alandala eta alandala, baina gure kasuan importantzia gehiago ematen dotxagu eskaerei, en plan lan eskaerei. Ez esaten badozu, probablemente beste baten gana jongo diz, beste non ezagutuko dabe, ez como... ez dakit, hortik zeo zer ona aldan atera. Eta gure kasuen itzen duguna, hori, saiatu, aldi berean, hombre orkesta, amen txintxin eta amen tonton. Eta normalian aldaruen, gero batzuetan ezinezkoa bada, ezinezkoa da. Bebaizuk neurtu behar dozuz norainoko indarrak dekozun, edo hirugarren baten laguntza albadozun eskatu. Hor bebai hori aukera badau. En plan, haber nonorke igual freelance batek, edo beste gu adibidez leku honetan gauz bi enpresa, eta igual besteekin bebai batzutan hori eukitzen dugu, bota hemen bezedez kabletxo bat, porque topera gabiz eta ez gara heltzen. Baina ezezkoarena
beti peligroso izaten da. Peligroso izaten da. Hori da bentsat nire ikuspuntua. Entzuten da? Bai. Ni daukate galdera bat, gure ikasle asko, grafikoa amaitzen dutenak, juten dira gero, master bat egitea Bartzelonara, kanpora juten dira. Eta asko ez dira bueltatzen. Orduan, pixkat komentatzea zure aldetik zelan ikusten duzun diseinu grafikoaren industria edo diseinua orokorrean gure inguruan. Ze gure sensazioa da hori, jendea joaten dela, topatzen du lana beste leku baten eta ez dela bueltatzen. Bueno, nik uste hor ez dela bueltatzen zenbat denboran. Azkenean egon leike hori, bertan bizitza egin eta han geratu, edo urte batzuk eman, esperientzia pizka bat lortu, eta ona bueltau. Azkenean, nik bete esaten dut, han Bartzelona edo Madrilen hiri handietan aukera gehiago dagoz, baina pentsadot aldi berean, edo hori da bentsat nire ikuspuntua, aldi berean gatzago eda bebai gero, ez bizitza pizka bat komodo bat erutie, porque lan tentsinoa oso altu da. Bai egoten dieselako inkorporazio baja pilo bat, eta denbora guztia zaoz merkatu baten oso azelerauta edo ez dakit, oso borborrean dagoena. Nik uste hemen badauela nora jo, non ibili, eta ez balego, pentsatu da importantia dela bebai, norberan bidea egitea. Ausardia puntu hori izan, eta zure... Ez egon itxoiten inor zuri ezer eskaintzeko. Pixkat gai izatea, eta esango zio, ez da erraza, ez da erraza lehengutan, ez da erraza inoiz ezer. Ez lan batera jun, ez zure kabuz eitzea, baina ez geldirik egon. Eta pena bat da, talentu pilo bat kanpora juten dalako, baina eske horren kontra ez dakit askorik badago eiterik, porque Londres batera nahi dut juen, edo Bartzelona batera, ez dakit zer, jun, eta han ikusi zer dauen, konpensatzen baiatxun, betirako, tardetxu baterako, eta horrela izaten da, ez dakit.